Hartu du parlamentuko lehendakaria geroa Baiko Usue Barkos izatea. Barkosen arabera, sozialistek ontzat jo dute Maiko 5 kidetatik bat EH Bildukoa izatea. Txibitek, sozialistek eskuzabal jokatu dutela azpimarratu du eta hori alde bikoa izatea espero du. PSNek eta geroa Baik akordioa lortu dute gaur. Sozialistek Usue Barkosen alderdiari babesa emateko parlamentuko presidentetza lor dezan. Hala ere, zurekin Nafarroa koalizioaren babesa ere behar dute. Bindar politikoek bigarren bilera egin dute gaur Nafarroako parlamentuan foru gobernua osatzeko bidean aurrera egiteko eta lehenik eta behin PSNek eta geroa Baik parlamentuko presidente izan nahi bazuten ere, sozialistek koalizioari kargua utziko diote azkenean. Horrela, Unai Ugalde jarduneko presidenteak karguan beste legealdi bat errepikatu dezake. Txibitek berretsi du ez dela EH Bildurekin bilduko gobernua osatzeko eta lehenbailen exekutiboa osatzea desiragarria litzatekeela uste du. El Partido Socialista va a ser generoso de cara a llegar a un acuerdo y, por lo tanto, pues les hemos trasladado que el Partido Socialista cede la presidencia del Parlamento a Geroa Bai, como digo, en aras a llegar a un acuerdo y en avanzar en la consecución de ese acuerdo. Seguimos trabajando y avanzando en todos los contenidos en torno a una reedición de las instituciones y del gobierno que dé continuidad a lo iniciado la pasada legislatura. He de decir que hemos recibido con satisfacción el hecho de que el PSN haya reconsiderado su posición en una cuestión doble e importante como es la pluralidad de la mesa del Parlamento y ha reconsiderado su actitud también con respecto a la presidencia del Parlamento en ese acuerdo que Geroa Bai planteó desde el primer momento. Bestalde, erretretaren erreformaren aurkakoak kalera atera dira gaur Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Indar handia hartu zuten mobilizazioek neguaren amaieran eta udaberriaren hasieran eta gaur ikusi da ea erreformaren aurkakoek tamaina horri eusteko indarra duten edo ez. Aprilaren 15ean sinatu zuen Emmanuel Macron Frantziako presidenteak erretretaren erreforma. Macronen erreformaren aurkako 14. protesta eguna izan da gaurkoa Ipar Euskal Herrian eta Frantziar estatuan. Ostegunean bozkatuko dute erreforma bertan bera uzteko proposamena. Baionan, goizeko 10:30 zuten ordua erretreten erreformaren aurkakoek. Argitxu Ufo, labeko bozeramaileak adierazi du mobilizatzen jarraituko dutela. Gabe bukatuko gara, erretreta kontra erreforma kentzeko eta jendarte proiektu eta lan mundu bidezkoagoak lortzeko. Beraz, deitzen ditugu gure hiru sindikatuak parte hartzea mobilizazioetara, greba egitea, ekonomia blokatzera, ez da amore maiteko. Eta gaur eta bihar artean hasiko dira selektibitate probak. Gaur Nafarroan eta bihar Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Batxilergo eredu guztientzako derrigorrezkoak diren ikasgaien azterketak egingo dituzte gaur Nafarroan. Gaztelera eta historia goizean izan dira. Eta hautatutako atzerriko hizkuntza arratsaldean izan da. Euskara, fisika, artearen historia edo biologia bezalako ikasgai zehatzen txanda bihar eta etzi iritsiko da. Hautazko ikasgaien azterketak nota igotzeko erabiltzen dira eta ez dira nahitaezkoak. Hala ere, azken urteetan gora egin du atal horretan izen emateko duten ikasleen kopuruak. 2019an ikasleen 7ak egin zuen eta urten 12%. Eta maiatzaren 28ko hauteskundeen ondorenei begira, euren arteko akordioa berretsita EAJak eta PSek ez dute PPren menpe soilik egon nahi. Elkarrekin Podemosen aukera ez dute baztertu nahi. Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak gonbidapena egin dio ezkerreko koalizioari Gasteiz udalean eta Gipuzkoako batzar nagusietan akordioak egiteko. Euskadi Irratiko Faktoria irratsaioan emandako elkarrizketa batean adierazi du haientzat ere onuragarria litzatekeela. Anduezak ez du zalantzan jartzen Eider Mendoza jeltzalea izango dela Gipuzkoako ahaldun nagusi eta Maider Etxebarria sozialista Gasteizko alkate.
hau bizion arteko lehia bat zelakoan jarri zuten maigainean hauteskunde hauek, eta Euskal Sozialistak ederki asko utzi dugu, eta gainera lehen esaten neban moduan, oindala 4 urte irabazi genituen lekuetan berriro ere irabazi egin dugu, 3 leku gehiagotan berriro be irabazi egin dugu, eta gainera Gasteiz gobernatzeko aukeria dakagu. Beraz, nik uste dut Euskal Sozialistak ederki asko utzi dugu. Batzuek beti planteatzen dituzte hauteskundeak bien arteko lehia baten moduan, eta azkenean guk hauteskunde kanpainan esaten genuen geroz eta importantiagoak izango garela, eta hori egiaztatu egin da hauteskunde hauetan. 25 urte bete ziren atzo Ertzaintzak Ina Zeberio eta kidea hil zuenetik Gernika Lumon egindako sarekada batean, baina haren heriotzaren ingurua barrak oraindik argitu gabe daudela uste du Egiari Zor Fundazioak, eta kasua berriro ikertzeko eskatu du. Ainara Estaran fundazioko kideak uste du bertze ofiziala zalantzan ipintzeko arrazoiak daudela, gainera salatu du giza eskubideen urraketa izan daitekeen hori egin zuen indar polizial berak ikertu zuela Zeberioren kasua. Eta Gasteizko jaietarako 2 hilabete eskas falta dira, eta gaur guztien euritakoen azpian lelopean aurkeztu da jaietako kartela. Guztira, 61 kartel aurkeztu dira, eta iparraldeko eta Judimendik-ko gizarte etxeetan ikusgai izango dira uztailaren 10-tik 25-era. Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Frantziar estatuko pentsio erreforma izango dugu izpidez. Izan ere, reforman jasotako hainbat neurri, martxan jartzeko hainbat dekretu argitaratu ziren atzo Frantziako aldizkari ofizialean. 250 manifestazio ditu dituzte gaurko Frantzian eta Ipar Euskal Herrian pentsioen erreformen kontra. Pentsio reformaren kontrako aldarriak kalera itzuli dira berriro, bai Ipar Euskal Herrian, bai Frantzian. Erretiro adina 62 urtetik 64 igotzen duen lege reforma, apirilaren erdialdean sinatu zuen Parisko gobernuak. Maiatzaren batean milaka pertsona mobilizatu ziren erreformaren kontra eta manifestazio masiburik izan ez bada ere, protestak jarraitzen duela baieztatu du berriz ere. Guk duguna ere da proiektu bat, gizarte proiektu bat. Erraitea, guk aldarrikatzen duguna da erretreta sistema publiko eta duina guztientzat. Gure ustez alternatiba hori Euskal Herritik Euskal Herriarentzat eraiki behar da. Zeren konturatzen gira, azkenean historiak guri jasoia emaiten digu, Pariseri ez diogu konfientziarik egiten eta ez dugu ezer itxoin haien gandik, beraz, bagoaz konfrontaziora estatuarekin. Macronek 49.3 artikulua erabili zuen legea indarrean sartzeko bozketa galtzeko beldur zelako, eta dekretuz onartu zuen erreforma Frantziako gobernuak. Ostegunean pentsio erreformaren aurkako beste eztabaida bat izango da Frantziako asamblean. Izan ere, Lio taldeak lege proposamen bat aurkeztu du erreforma bertan bera usteko, eta proposamen hori izango da osteguneko bilkuran eztabaidatuko dutena. Grebaguna izan dute berriro iparraldean beraz eta intersindikalean onartzen ez dut ere, labek ere deitu du astearteko mobilizaziora. Sindikatuek gainera argi dute tinko jarraituko dutena.
Nekatuak emaiten dugu, ene ustez guk erakusten ari gira, ez garela nekatzen, determinatuak garela eta segituko dugu erretreta erreforma kendu arte. Larun batean ezoiko biltzar nagusia egin zuen Euskal Herria Baik eta hartan kide gehienak Frantziako Senatuko hauteskundetarako ezkerreko aliantza bat osatzearen alde azaldu ziren. Horrekin, hautetsi abertzale bat senatura bidali eta proiektu politiko abertzale ezkertiar, ekologista eta feminista indartu nahi dute. EH Bai ez da sekulan aurkeztu senatorial hauteskundeetan. 2020ko egi hauteskundez geroztik, hauteskunde lortutako emaitzeri esker, senatorial hauteskundeetara joaiteko indarra emaiten digu. Horiei esker lortu dezakegu gure proiektu abertzalea Pariserat eramaiten. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, Baionan, Frantziako polizia antiterroristak gazte bat atxilotu zuten atzo eta beste 14 Frantziako hainbat hiritan. Hasieran ez zuten adierazi zergatik atxilotu zituzten, baina atzoko gauean Frantziako zenbait hedabidek adierazi zuten 2022ko abenduko ekintza ekologista baten harira atxilotu zituztela. Operazioa goizeko 6etan gertatu da, lan konkretuki. Gure izan harretak. Polizia sartu da, bortxaz, sartu gabe, autea hautziz, eta orkestu dira polizia antiterrorista bezala, eta inungo informaziorik eman gabe. Dakikun arabera, 10 tokitan, 15 pertsona atxilotuak izan dira, eta horietariko bat Euskal Herriko militanteak. Atxilotuak militanteak dira eta mugimendu sozialetan implikatuak. Hemengoa, Kilmen, borroka sozialetan ere inplikatua den militantea da. Errepresioaren aurka, atxilotuak askatu. Eta hezkuntzari helduta Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean lege proiektua zorrozteko eragileen ekarpenak jasotzen segitzen dute. Besteak beste, Beñat Amenabare HUko hezkuntza fakultateko dekanoa eta Nagore Ipina eta Karmele Perez Mondragon Unibertsitateko hezkuntza fakultateko irakasle eta ikerlariak izan ziren atzo batzordean legeari zein zuzenketa egingo lizkieken xehatzen. Azken bola honetan kezkaz ikusi ditugu zenbait errealitate, eta horregatik azpimarratu nahi dugu gure ustez Euskal Hezkuntza Sistemak dituen erronkei modu arduratsuan eta justuan erantzun nahi badie, eredu publikoak izan behar duela ardatz. Hezkuntza eskubidea bermatu nahi bada behintzat. Tokian tokiko hizkuntza proiektuak definitzea komunidadearekin batera izan be hezkuntza testuinguru bat da. Eta komunidade guztiaren ardura da hizkuntz perfil hori lortzea. Transferentziak egiteko modua, hizkuntzak ikasteko eta irakasteko modua da sakondu behar duguna irakasleekin. Ikuspegi hori oso garrantzitsua da. Hezkuntza proiektua eraikitzen lagunduko diguna, ezta? Eta kontuan izan, prozesu bat izango dela. Selektibitatea azterketak hasi dira gaur Nafarroan eta bihar hasiko dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroari dagokionez 3.822 ikaslek egingo dituzte azterketak. 4 ikasletik batek bakarrik hautatu du D eredua.
Hezkuntzaren arira Euskal Eskola Publikoaren alde mobilizatuko dira ekainaren 9an Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Euskal Eskola Publikoaz harro topaguneak adierazi du, hezkuntza lege proiektuak ez duela sistema publikoa lehenesten. Orain ikasturte amaieran gaudela, Eusko Jaurlaritzak onartu eta legebiltzarrean aurkeztu berri duen lege aurre proiektu honi ere gure ezezko erakutsi nahi diogu berriro. Azkenean aurrekoaren hildo berekoa baita. Guk bestelako hezkuntza sistema bat nahi dugu. Eskola publikoa benetan erdigunean jarriko duena, gizarte kohesioa bultzatuko duen berdintasunezko hezkuntza euskalduna lortzeko bidean. Hori dela eta, Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarriz beteko ditugu kaleak berriro, joan den azaroan Bilbon egin bezala. Hitzordua, ekainaren 9an izango da, erkidegoko 3 hiriburuetan. Manifestazioak arratsaldeko 6etan abiatuko dira. Bilbon, plaza Eliptikotik, Gasteizen plaza Berritik, Donostian bulebarretik. Gizarte osoari dei egin nahi diogu mobilizazioetan parte hartzea. Ekainaren 9an denok kalera. Eta horren inguruan hitz egiteko pantailaren bestaldean Maribel López de Luzuriaga Alonso Euskal Eskola Publikoa Zarro topaguneko kidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon, Maribel. Gabon. Lehenik eta behin zuen aldarriak kalera eramango dituzu, ezta? Datorren ekainaren 9an egingo duzuen manifestazioetan, Bilbon, Donostian eta Gasteizen, zein da helburu nagusia? Aurretik daramagun borroka honekin jarraituz legeari ezezko borobila ematea. Ez delako Euskal Eskola Publikoak behar duena, eta sendotu ordez ahuldu egiten duela pentsatzen dugulako. Legearen aurre proiektua ezagutu zenuten kurtso hasieran gutxi gora bera, eta esan duzue, ez duela eskola publikoa hezkuntza sistemaren muinean kokatzen, eta badaudela beste puntu batzuk ere, zuen ikuspegiaren aldetik ez direnak betetzen. Zeintzuk dira puntu horiek? Lehenengoa gure ustez da, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren bidez, gure sistema desorekatu hau blindatzera datorrela. Sistema publiko-pribatu duala blindatu nahi dutela. Sare pribatua eta publikoa berdindu nahi dituzte, denok dakigunean guztiz desberdinak direla. Gure ustez lege guztiz privatizatzailea datorkigu gainera. Gainera, privatizatzaile horrekin, pribatuari 100% finantziazioa emango diotela, uste dugu, eta publikoa babestu eta indartu beharrean, azteaz arduratu beharrean, pentsatzen dugu bultzada zulora bultzatuko dutela. Horrez gain ere, umeen euskalduntzea ez dela bermatzen, eta segregazio arazoak ere ez dituela konpontzen esan duzue. Zein da zuen proposamena alde horretatik? Guk beti esan dugu Euskara erdigunean jarriko duen hezkuntza legea nahi dugula. Euskalduntzan hutsune nagusia, gure ustez, pribatu itunduan dago. Euskal Eskola Publikoan 80% D eredua da. Gehien euskalduntzen duen sarea da eskola publikoa. Gure ustez, euskararen ezagutza eta etorkizuna eskola publikoan jokatzen da. Orduan, berau baliabidez hornitu beharko lukete eta murgiltze eredu orokorra baimendu. Esan dugu lehen ere, ostiralean Bilbotik, Gasteizetik eta Donostiatik mobilizazioak egingo dituzuela. Zeintzuk izango dira emango dituzuen hurrengo pausuak egoera berdin jarraitzen badu? Aipatu ditudan puntu ez gain, segregazioa ez dizut erantzun barkatu lehen, segregazioaren kontra ere gauza gutxi egingo dituela uste dugu lege honek, privatizazioaren ondorio zuzena, baita segregazioa. Bizare egoteak segregazioa sortzen du, eta lege berri honek sare bakar baten alde egin beharko lukela uste dugu. Oinarriak ezarri beharko lituzke sare publiko bakar indartsu bat ezartzeko. Guk uste dugu Eusko Jaurlaritza dela egoera diskriminatzailearen erantzulea. Hezkuntza politikak egin dituzten politikak eta bidean jarri dituen legea hau aldatu beharko luke. Orduan, aldatzen ez baldin badu, kalean jarraitu beharko dugu. Zerbitzu publiko guztiak eta horien barne hezkuntza ere defendatuz. Eta horregatik, zerbitzu publikoen alde dauden guztiak Bilbon, Gasteizen eta Donostian egingo diren mobilizazioetan parte hartzera gonbidatzen ditugu.
Hortxe gonbitea, mila esker Maribel, gurekin egoteagatik gertutik jarraituko ditugu mobilizazioak. Bale, mila esker zuei. Ostiralera arte. Eta hezkuntza sailak eta Labek sinatutako akordioaren kontra azaldu da ELA. Sindikatuaren ustez ez ditu konpontzen hezkuntza legearen gabeziak eta mugak. Labek akordio hori gutxiengoan sinatu izana leporatzen dio ELAk sektore desberdinetan jorra daitezken edukiak mugatzea bilatzen duela gaineratuz. Eta nazioartean, behin-behineko akordioa lortu du Hollywoodeko gidoilarien sindikatuak. Duela hilabete bat baino gehiago hasi zuten greba eta ordutik 100.000 grebalari batu zaizki. Ondorioz, 50 lan baino gehiagori grabatzea utzi diote. Akordioari esker, soldaten igoera, gizarte segurantza hobetzea, sormen eskubideak bermatzea, aniztasuna egotea eta adimen artifizialaren aurre babesa izatea lortu dute. Eta manifestazioekin jarraiki greba eguna izan zuten atzo Michelin multinazionalaren Gasteizko eta Lasarte Oriako lantegietako langileek eta sindikatuek adierazitakoaren arabera ekoizpena guztiz geratzea lortu zuten zentro bietan. Momentuz, beste 3 greba egun deitu dituzte. Goizeko 5:00 hasi dira lehenengo elkarretaratzea Gasteizko eta Lasarte Oriako lantegietan. Gasteizen zentraleko iturriek El Correo egunkariari adierazi diotenez, ekoizpen lerrotan 183ko jarraipena izan du grebak. Arabako hiriburuan kokatuta dagoen lantegian 3.300 langilek lan egiten dute. Kamioientzat eta obra publikoetako ibilgailuentzat gurpilak egiten dituzte. Gasteizen gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia. Hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek langile batzordearen babesik gabe. Komisiones Obreras, UGT, CESIP eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala. Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian berriz 500 langile daude. Kasu honetan lana uzteko deia langile batzordeak egin du. LAB, Komisiones Obreras, UGT, ELA eta CCI sindikatuek hain zuzen ere. 4 greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean, gainera goizeko 9:30 auto-ilara bat osatu dute Lasarte Oriako kaleetan. Michelinek 112ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldateko kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Eta Arabatik Gipuzkoara labanak eskuan sortu dute Gipuzkoako ostalaritzan legea usteak salatzeko plataforma dena. LAB eta ESK sindikatuek eratu dute, eta lurraldeko ostalaritzako lan hitzarmen berria betearaztea izango da haren helburua. Inaplikazioak sortu ditzakeen abusuzko egoerak salatzea izango da. Horretarako protokolo bat eratu dugu eta...
Eta pertsonen kudeaketaren berrikuntzarako taldeak aste honetan egin du lehen bilera Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailak jakinarazi duenez. Talde horren lana izango da besteak beste asteko lanaldia 32 ordura murrizteko proiektu pilotu bat probatzea, aztertzeko zer eragin izango lukeen halako neurri batek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan asteko lanaldia 32 ordura murrizte aztertzeko mahaia eratu dute. Talde horren lana izango da, besteak beste, asteko lanaldia 32 ordura murriztea, telelanaren formulak aplikatzea eta enpleguan eragina duten enpresen erabaki estrategikoetan langileen kodeterminazioa duten eragina aztertzea. Jaurlaritzako lan sailak Komisio Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute mahaia. Hala ere, Lena Perez, lan eta gizarte segurantzako sailburu ordeak adierazi duenez, gizarte eragile guztiak gonbidatu dituzte, baina uko egin diote parte hartzeari, Confebax, ELA eta LAF kasu. Osatu dute mahaia eta lehenengo bilera egin dute, orain urtean zehar programa zehaztuko dute. 2024an proiektu pilotu bat esploratu ahal izateko. Proiektuaren diseinuak nazioartean esperientzia duen Future Policy Lab jakintzaren eta berrikuntzaren askotariko disiplinetako foraren laguntza akademikoa du. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburu Josu Erkorekak Frantziako Turreko lehen 3 etapetako segurtasun publikoaren gida planaren lerro nagusiak aurkeztu zituen atzo eta ertzainen protestekin batera iritsi da aurkezpena. Baina sailburuaren esanetan, lasterketako segurtasuna bermatuta dago. Turreko lehen 3 etapak arriskuan egon daitezkela ere esan dute eta Jaurlaritza haiekin izaten ari den jarrera kritikatu du. Hilabete baino gutxiago gelditzen da Frantziako turra hasteko. Lehenengo 3 etapetan txirrindulariek Euskal Herria zerratuko dute. Hala, Jaurlaritzak planifikatutako segurtasun eta mugikortasun operatiboa aurkeztu dute. Denera 1700 ertzain eta 100 udaltzain arituko dira egunero. Baita dozenaka zuhiltzaile eta larrialdetako langile ere. Hala ere, ertzainek mehatxua luzatu dute. Izan ere, lehenengo 3 etapak arriskoan egon daitezkela esan dute eta Jaurlaritza haiekin izaten ari den jarrera kritikatu. Baina Josu Erkoreka, segurtasun sailburuak ez du uste inork turra boikoteatzeko asmorik duenik. Zer nolako adierazpenak egin dituzten ustez mugimendu horren bosemaileak direnak, nik uste dut argi eta garbi azaltzen direla turra ez boikotatzearen alde eta turra ahalbidetzearen alde, ez dut uste inok benetan zalantzan jarriko duenik turraren errealitatea Euskadi eta horrek ekarriko dituen posa. Edonola ere ertzainak borrokan plataformak deituta polizia agenteek zenbait protesta egin dituzte azken asteetan, besteak beste 1.100 euroko soldata igoera eskatzeko. Horrez gain, Erne, Esan, Euspel eta Zipe sindikatuek oharbidez adierazi dute nazkatuta daudela segurtasun sailaren arrokirerekin. Langileen lan baldintzak eguneratzeko inongo asmorik ez duela egotzita. Adierazpen horiek igandean Iñigo Urkullu lehendakariak esandakoaren erantzuna dira. Izan ere Urkulluk azaldu zuenez, erakundaren lehentasuna da gizartearen segurtasuna. Hala ertzaintzaren eta gizartearen arteko konfiantzaren zubia zutunik mantentzeko eskatu zuen. Bien bitartean ertzainek protestekin jarraitzen dute. Zailari arrokeriaz aritzea leporatu diote eta polizien aurkako diskurtsoak auspotzea. Imanol Telleria parte hartu ikerketa taldeko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Bere esanetan, 4 urtean behin botoa ematea minimoen demokrazia da eta herritarren desmobilizazioa eragin dezake. Hori horrela, demokrazia pentsatzeko beste eredu batzuk abian jarri behar direla dio, demokrazia parte hartzailea, demokrazia zuzena edota demokrazia deliberatiboa besteak beste. Eta erreskatatu edo desagertzen ari den demokrazia, baina, bueno, bai argi dago, eta hori atera zen jardunaldietan ere, ez, esango nukenik, betiko demokrazia liberala, ez, hainbat aldiz, edo betidanik gizarte mugimenduetatik kritikatu egin duguna, nolabait arriskuan dago eskuin muturreko gorakadaren eskutik, ez, eta horrek horrekin lotuta, ez, baita
borrokan hainbat urtetan ere, eta feminismoan ikusteut kasu ona da bebai hori ikusteko, ez? Demokrazia liberal hori arriskuan daiteke, baina baita horrekin lotuta lortutako eskubideak, ez? Eta kasu honetan, kuriosoa da nola feminismoaren kasuan batzutan, orain dela 10 edo 20 urtetako lortutako konsensuak berriro borrokatu edo defendatu behar dutenak, ez? Hemen, analizi ez dut egingo nik horren inguruko dinote analizi sakon bat, eskuin muturreko gorakadarena, faktore eta aldagai asko daude eta konplexua da analizia, baina ematen du nahiko argi dagoela hainbat ikerketan eta eskuin muturrak jakin izan duela gizartearen hainbat ezinegonak bereganatu eta noski bereganatu eta erabili gero babesa eta botoak lortzeko, ez? Eta, eta han, alde batetik horiek lortutako boto horiek eta gorakada hori importantea da, baina botoaz aparte edo gobernatzea lortu edo ez, eskuin muturrak edo beste edo eskuin alternatiboa deitzen dena, hau espektro ideologikoa da, ez bakarrik eskuin muturra klasikoa, baina ja garatzen ari den, zabaltzen ari den eremu ideologiko zabalagoa, ez? Eta nik uste dut beste garaipen bat ere lortzen ari dela, eta da borroka kulturala ideologikoan ere bere diskurtsoak plazaratu eta protagonismo eta ez dakize puntutaraino hainbat gaietan inkluso hegemonikoa bihurtzea, ez? Naiz eta potere instituzionala politikoa ez eskuratu, ez? Eta, eta horren kontra, ez, zer edo horren kontra, nik uste dut alde batetik, lehia elektorala handago eta importantea da, eta han borrokatu behar da nolabait beste alternatibak ere eskaintzea gizarteari, jendearen ezin egon horiek aipatu ditugunak ikusteko, azalarazteko eta sentitzeko beste alderdi edo beste indar politikoek ere bere ganatzen dituztela. Eta gero, borroka kulturala edo ideologiko horretan, nik uste dutan, gizarte zibilaren eragileak, ez bakarrik gizarte mugimenduak, noski, baina horretaz aparte esango nuke gizarte zibila orokorrean baita, aurre egitea diskurtso honi bebai, eta balore eta praktika demokratikoak, eguneroko balore eta praktika demokratikoak nik esango nuke askotan egiten ditugunak ia konturatu barik, balorea eman, indartu eta konfrontatu beste diskurtso reakzionario eta antidemokratiko horien aurrean. Eta gure eskuren 10. urteurrena ospatzeko ekitaldia egingo dute datorren ostegunean Portugaleten. 10 urte baino ez lelopean eta horri buruz hitz egin dugu gaurkoan Josu Etxaburu bozeramailearekin. Entzun dezagun Karol Suarez lankideak egindako elkarrizketa. 10 urte baino ez, Josu, 10 urteotan erabakitzeko eskubidearen aldeko giro berri bat eragin duzue, ospatzeko hartu duzue tartea baita ere, eta ekitaldia prestatu duzue hilaren 8irako Portugaleten. Oker ez nabil, konta iguzu zein da egun horretara begirako asmoa? Ondo zabiltza gainera justu lotu naiz zuekin eta Maika Telebistarekin Portugalete bertatik. Hain zuzen ere balanketa horretan ari garelako. Eta diozun moduan, 10 urte baino ez, burujabetza prozesuak luzeak izaten dira. Eta urtez urte ekinez ekin, alduntzen jarraitzen dugu. Urratxez hauetan badugula zer ospatu esango nuke, eta esango genuke gure eskutik,
garai batean gatazkatsua zen erabakitzeko eskubideaz jardutea konplikatu xamarra zenean orain naturaltasun oso hitz egiten ari gara. Eta aldarrikatzeko jaio ezkinen ez da bai egiteko eta gauzatzeko, hemen gaude, eta hemendik lotzen nahi naizen momentu honetatik eta leku honetatik ere, halako gogorapen bat etorri zait, esanez, hemen ere agerraldi txiki bat egin genuela hain zuzen herri galdeketak egin genituenean. Beraz, badugu zer ospatu ostegun honetan. Hala da, izan ere erabakitzea ariketa konplexua izan da, baina harri dago horretan herritarrak direla protagonista nagusi. Gure eskuko kideek itsasargia gogo eta prozesua burutu duzu orain gutxin. Labur gogoratzerik baldin bada ez, ardatz nagusiak zeintzuk diren? Nik esango nuke lehenengo eta behin gure eskuk egiten duen eta jarraitzen du proposamen hori euskal gizarteari bideratzen Euskal Herri osorako proposamen bat dela. Gure esku bere burua eragile subiranistatzat jotzen du. Herri erronka gisa planteatzen du kontu guzti hau eta erabakitzeko prozesu hau irudikatzearena. Elkarrekin egin beharreko bidea da. Eta baita ere, nik esango nuke, herri akordio zabalen aldekoa. Eta honi lotuko nioke burujabetza materialak eta burujabetza formala lotzeko alegin nagusi bat egingo dugula datozen urteetan. Aipatu duzu hor bidea tarteka, ez? Orain zein da erronka nagusia ez dakit, ez? Epez hitz egiten dugunean, ez? Askotan hitz egiten dugu nola prozesua berez luzea bada, 10 urte baino ez, hortik ere badatorri zena, hala ere? Zeintzu diren, urrengo urratsak. Urrengo urratsak, badago kontu bat ekidin ezina dena. Eta bata da herri honek duen erabakitzeko borondatea. Eta berandu baino lehen egokia litzateke horri irtenbide bat aurkitzen saiatu eta lortuko bagenu. Egin ditugu gure eskutik 10 urte hauetan erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko hainbat eta hainbat ekimen. Tartean eta seguruenik irudikatu gendun bi gizakate horiek izan dira mugarri. Erakutsi dugu baita ere herritarrok gai garela 208 leku diferentetan herri eta eskualdeetan herri galdeketak egiteko, eta baita ere aldarrikatu duguna da, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoko legebiltzarrean, behar dituguna dela tresnak, erreferendum hori gauzatzeko tresnak. Bera, datozen urteetan, prozesu hori irudikatu beharra dugu herri gisa. Horregatik esaten dugu herri erronka dela, eta eperik norbere buruari jarri gabe, baina adostasun asko josi beharko ditugu berriro, eta guztion artean erabakitzeko bide hori eta prozesua nola egingo dugun irudikatu. Hori urrats garrantzitsua izango litzateke datozen urteetan. Eta mobilizazioen aldetik edo jendearen atxikimenduaren aldetik bide horretan beste hitzordu bat badugu aurtengo turrean, dena prest alduzue? Dena dago prest. Eta egia da gatozela Pirinioetako bidea argiztatzetik, 300 gailur argiztatzetik, eta orain turrean sartuko gara. Eta turrean sartzen gara gure relatoarekin, da gure ustez relato bakarra den horrekin. Kontua ez da aurreneko 2 etapak leku batetik igaroko dirala eta gero beste estatu batera pasatuko dirala. Ez, 3 etapa horiek eta beste etapa bat ere, hor Siberuako herrietatik eta igaroko dena, Euskal Lurraldeetan emango den ekimena da. Beraz, horretan guk aldarrikatzen duguna da, 7 lurraldez osatutako herri bat garela, eta turra aukera polita izango da, guretzat ere nazioarteari begira, bideratzeko mezu hori. Azken batean, herri bat garela, erabaki nahi dugula, eta horretarako nahi duguna da ikur gisa erabilita, ikurrin uholde bat sortu, baina ez hasiera eta bukaeretan, edozein bazterretan. Beraz, hemendik ere, gure balkoi eta inguruetan ikurrinez jostea, dena ikurrinak izan behar dira, eta ikurrin horrek, ikurra den horrek eta proiektatzen gaituen horrek, saia gaitezen guztiok kalean aldarrikapen hori eramaten. Bai kalera eta nola ez nazioartera. Eta ingurumenari begira, Kaparrosoko makroetxaldearen auzia Nafarroako gobernuaren mahaira itzuli da Leire Martínez.
Kaparrosoko makroetxaldeak zererrana ematen jarraitzen du. Izan ere, makroetxaldeen kontrako plataformak bi helegite paratu ditu Nafarroako gobernuan. Valle de Odieta entrepresak Kaparrosoko ustiapena handitu nahi du eta horretarako abereek tratatzen dituzten hondakinak bideratzeko proiektua aurkeztu du. Baina plataformaren arabera, Valle de Odieta entrepresak legezko mugak saihesten ari da. Nazioarteko ingurumenaren eguna dela eta makrogranjaren aurkako Nafarroako plataforma osatzen dugun 15 erakundetatik hemen elkartu gara. Nafarroako gobernuko landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaritzaren ebazpenaren aurkako bi gora errekurso jartzeko. Ebazpenetan, Nafarroako gobernuko departamentu honek baimena ematen dio esnetarako behi hazienda ustiatzeko instalazioa eta hondakin organikoen biometanizazio instalazioa nabarmen aldatzeko. Ingurumenarekin jarraiki urtero 400 milioi tona hondakin plastiko sortzen dira eta erabilera bakarreko plastikoen 85% zabortegietan edo ibai, itsaso eta paisaiak kutsatzen amaitzen du. Testuinguru horretan, plastikoen kutsadura gutxitzeko nazioarteko itun bat lortzeko bidean dira. 2024 garren urtean amaituko dute eta arrisku handiko plastiko produktuen eta material kaltegarrien ekoizpena eta kontsumoa murrizteko beharrezkoak diren debekuak eta neurriak ere hartuko dituzte barne. Urtero 400 milioi tona hondakin plastiko sortzen dira, eta erabilera bakarreko plastikoen 85% zabortegietan edo ibai, itsaso eta paisaia kutsatu zamaitzen da. Nazio Batuen erakundeko adituek erantzukizuna beren gain hartzeko eskatzen diete estatuei eta enpresei. Eskatzen diete plastikoak eragindako kutsadurari buruzko nazioarteko itunaren erdigunean koka ditzatela oinarrizko eskubideak, eta planeta kutsatzen duen itsasikara tosiko sintetiko batez ohartarazi dute. Plastikoaren ekoizpenak substantzia arriskutsuak askatzen ditu, eta ia erregai fosilen mende dago soilik. Materialak berak berriz substantzia kimiko toxikoa ditu, eta horrek arrisku eta kalte larria dakartze giza osasunarentzat eta ingurumenarentzat adituek adierazi dutenez. Testuinguru horretan plastikoen kutsadura gutxitzeko nazioarteko itun lortzeko bidean dira. 2024 amaierarako prest izan nahi dute. Horretarako Parisen bilduta egon dira 5 egunez. Nazio Batuen erakundeko estatukideak eta herrialdetako ordezkaren gehiengo zabal batek zenbait puntu adostu dituzte itunak jaso beharko dituen zenbait gairen inguruan. Hori horrela, adostutako ardatzen gainean itunaren lehen zirriborra osatuko dute urte amaitu baino lehen. Idatzi batean jaso beharko dituzte arrisku handiko plastiko produktuen eta material kaltegarrien ekoizpena eta kontsumoa murrizteko beharrezkoak diren debeku globalak eta kontrol neurriak, berrerabilera eta birziklapena sustatzeko eta plastiko hondakinek kudeaketa arduratsurako. Aditueko hartarazi dutenez, gaur egun plastikoa, mikroplastikoak eta sustantzia arriskutsuak jaten ditugun elikagaietan, edaten dugun uretan eta arnasten dugun airean aurki daitezke. Gainera, poluzio mota horrek klima aldaketari egiten dion ekarpena kezkagarria da, baina adituentzat askotan alde batera uzten da. Horregatik Greenpeace elkarte ekologistako hartarazi du plastikoen nazioarteko itunak plastikoen ekoizpena murrizteko balio behar duela, eta hala egin ezean porrot egingo duela. Eta Gipuzkoan Donostiako pasealeku berria dagoeneko ireki dute. Urgul mendiaren hegala egonkortzeko obrak amaitu dituzte 4 hilabeteko obren ostean. Mendi mazela ez egonkorrena indartu dute, azken urteotan harkaitz jausiak izan baitira eta hormigoizko behin-behineko hormak jarri behar izan dituzte. Obra horretarako 726.000 euro bideratu dira.
Donostialdeko pasealeku berriari buelta emateko ohitura zuten herritarrek berriro egin dezakete, ibilbidea 4 hilabetez itxita egon ondoren. Otsaiaren 6tik ekain hasiera arte itxita izan da, ibilbidearen erdialdean mendi hegala sendotzeko lanak direla eta. Azken ukituak amaitu ondoren, ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da berriz ere erdiguneko ibilbide horretan. Mendi mazela ez egonkorrena indartu dute, azken urteotan arket jausiak izan baitira eta hormigoizko behin-behineko hormak jarri behar izan dituzte. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua izatea paseo berria bere horretan uzteko. 110 inguraketa jarri dira orotara, batzuk 40 tonako kablez eginak mazelari eusteko, eta beste batzuk hegalean metalezko sareari eutsiz, harririk ez erortzeko. Hori ala hormaren onduan pare bat bolardo jartza baino ez da falta. Datozen egunetan iritsiko direnak, baina gainerako lanak amaitu direnez, pasealeku berria irekitza erabaki da. Bolardo horiek joango diren espazio txikia esituz. Obrak 726.000 euroko aurrekontua izan du, eta hormigoizko horma batez babestuta zegoen 100 metroko luzera zuen zonari eragin dio, erortzen ziren harriek oinezkoengan eraginek izan ez ezaten. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek, eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Otsailean hasi ziren lanek Biribilgunetik Oteizaren eskulturarako ibilbide ixtea behartu dute, segurtasun arrazoiak medio, baina esan bezala berriz ere ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da behin lanak amaituta. Iruñeara joko du orain izan ere, hilabete bat besterik ez da falta San Ferminetarako eta giroa antzematen da. Leire Martínez. Gaur ekainak 6 ditu, eskalerika famatuan gaude eta justo hilabete bat falta da San Ferminetarako. Hasi dira beraz, azpiegitura muntatzen eta justo gure gibelean entzierroaren esia paratu dute. Udalak baita ere eskainiko duen kontzertuen zerrenda luzatu du, horien artean ETS eta Merina Gris. Eta hori gutxi balitz, Enrique Maiak txupinazoa Osasunak jaurtiko duela errandu. Hilabete falta da munduko festa hoberenei hasiera emateko. Eta dagoeneko azpiegiturak paratzen hasi dira hiriko zenbait zokotan. Horietako bat, San Ferminetako entzierroaren esia da. 858 metro biltzen ditu. Gaseko ikuiluetatik zezen plazarainoko bidea egiten du. Funtzioa eraikinak ez dauden tokietan zezenak ez pasteko balio du. Esia gainera bikoitza izaten da. Tartean, mediku udaltzain zein kazetarien bidean zehar, pasteko aukera izan dezaten. Udaletxea aitzinean dagoen esiaren pusketa hau hiria bisitatzen dutenendako atrakzio turistikoa izaten da. Eta gainera, selfieak egiteko, toki paregabea. Eta esiarekin batera, udalak San Ferminetako kontzertuak iragarri ditu. Gaztelu plazan joko duten taldeak, Ana Mena, Merina Gris, ETS, Fangoria, Dani Fernández, Funzoan Babiloud, La Señora Tomasa eta Lágrimas de Sangre izanen dira. Hori gutxi balitz, Iruñeko alkateak errandu, San Ferminetako txupinazoa Osasunak jaurtiko duela. San Ferminetarako elementuak bilduz doaz, eta iruindarrak festarako irrikitan dira. Eta Gasteizen bueltan, Aldabe gizartetxeak 25. urteurrena ospatuko du ekainean. Gizartetxeak hainbat ekintza eta ekitaldi prestatu ditu.
Eta Gasteiztik mugitu gabe, Araba euskaraz ekainaren 11an datorren igandean izango da Olarizuko zelaietan. Aurtengo edizioa Aguraingo Lautada ikastolaren aldekoa izango da eta egun osoko egitaraua prestatu dute. Euskal Herriko erdia, orduko garaiei, heldutako inertziaz denbora luzean auspotu du hizkuntza herria. Ipar haize gogorra, zerutik dator txingorra, hautsi nahian enborra, eta nurtasun borborra gara. Rafael Mikoleta sariketak 14 ipuin saritu ditu gaur. Bilboko udaleko Euskara Gazteria eta Kirol Sailak asteartean banatu ditu Rafael Mikoleta ipuin lehiaketaren 35. edizioko sariak. Bilboko ikastetxetako 8 eta 16 urte bitarteko ikasleentzat zuzendutako lehiaketak euskarazko irakurketa eta idazketa sustatzea du helburu. Eta dagoeneko 35 dira. Imaginatu eta idatzi dituzuen istorioekin guk harritzea lortu duzue berriro. Fantasia, abentura edo fikzioa, baina errealismoa ere bai. Ardura handiko gaiei heltzeko orduan dela anorexia edo dela gerra. Gogoetak, kasu askotan zegoen bizipenen gainean, erakutsi zer garrantzi duten balioek zuen eguneroko bizi moduan. Izan ere, adiskidetasuna, errukia, empatia, zintzotasuna eta ausardia izan dituzue gai. Eta errespetua ere bai. Dela inguruan ditugun pertsonen alderako, dela ingurumenaren alderako. Beti diot gauza bera. Denok behar dugu beste guztion errespetua. Baina beste guztien, bakoitzaren errespetua behar dute. Eta kiroletan talde gorritxoak Europarako bidea hartu du ligako azken partiduan 2-1 irabazita Gironaren aurka. Leire Martínez. Osasunak Europarako bidea hartu du igandean ligako azken partiduan 2-1 irabazi eta gero. Gironaren kontrako partiduan Budimirrek 2 gol sartu zituen eta armarria dantzan paratu zuen. Osasunak denboraldi paregabea egin du eta oraindik Sevillako bestondoaz errekuperatzen ari da. Arrasateren taldea, musika, kantu eta kolore gorrien elastikoek armarria dantzan paratu zuten. Osasunak denboraldi paregabea biribildu du ligako azken partiduarekin. Garaipenak Europako txartela luzatu die gorritxoei eta osasunzaleak bozkarioz kantuka ospatu zuten sadar gotortuan. Budimirrek egin zituen garaipenerako 2 golak 3 minutuko tartean. Bigarren zatiko hasieran eta naiz eta Reinierrek sekulako gola egin zuen, gero Gironak ez zuen berdintzea lortu. 2-1 gorritxoen alde. Eta osasuna 16 urteren ondoren Europara itzuli da. Denboraldia ametsezkoa izan da gorritxoentzat. Lehen da bizi Sevillako finala eta orain Europako bidea hartuta. Eta guzti honen erantzule Jagoba Arrasate. Inondik inora entrenatzailerik maitatu eta kutxunena. Oso pozik, denboraldi
haundi bat dugu eta gaur sarixe euki dugu eta hori gaitxe posik, ez? Nik uste zaledanak gustora dauzela, gube bai eta ezin da asko goiz askatu. Liga finiturik atxeden hartzeko tenorea heldu da jokalarientzat. Baina hori bai, abuztuko iparra, Liga berria eta Europa uztartuko dituela kontuan hartuz. Eta poztasunaren zirinbola honen baitan, Iruñeko alkateak errandu Osasunak jaurtiko duela San Ferminetako kohetea. Txupina zaba beraz, Osasunaren esku. Bere aldetik, Ados Pilotak bere bigarren San Fermin txapelketa aurkeztu du astearte honetan Iruñeko udaletxean. 6 bikotek hartuko dute parte eta uztailaren 5ean jokatuko da finala Labriten. Eta informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Odeiren oroitu zahantzia bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Bihar arte. Balantzak